Zoritzarrez, COVID-19 -e izurriteak, korrikan Euskararen alde metro batzuk egiteko aukera ere zapustu indigu. Baina hori, ez izan ostopo, helduen Euskalduntzearekin eta alfabetatzearekin tinko jarraitzeko. Baian bain ere, Euskal Herria Euskaldunarekin egiten dugu amets, eta ala izan dadin, ari gara alegin etengabean, mila bederatzeri hundalarroi tamaikan baian bai proiektu abiatu genuenetik. Orduz geroztik, nabarmen aldatu da Euskararen mapa gurean. Eta horretan, eragin zuzen zuzena izan du Euskaltegiek egindako lan neka ezinak. Arro egoteko modukoa da orain arte lortutakoa, baina egiteko asko dugu oraindik. Horregatik, gogoz eta iluzioz jarraituko dugu Euskara zabaltzeko hasia iten. Baina horretarako, ezinbestekoa da administrazioek, helduen Euskalduntzearen benetako aitortza egitea. Eskerrik asko eta zorionak bide lagun izan zareten eta izango zaituztegun guztioi. Bultza Euskaltegiak, Bultza Euskara.